Datorren azaroaren 30ean, zaintza eskubide kolektiboaren alde, greba feminista orokorra egingo da Hego Euskal Herrian. Baina greba feminista orokorrari buruz hitz egiten dugunean, seguro asko zuetako batzuk baten batek pentsatuko zuela. Nork hartuko du parte? Hitzak esaten duen bezala, greba orokorra da. Greba orokorra. Beraz, gizonak ere deituta zaudete. Gizona bazara eta greba feminista orokor honetan zure papera zein den argi ez baduzu, adi ze hemen doaz hainbat gako, ba, zure papera zein den ulertzeko. Lehenengoa. Nik greba egingo dut zaintza sistemaren privatizazioarekin bukatzeko. Bigarrena. Yo voy a hacer huelga porque todos y todas hemos sido cuidados, todos y todas vamos a tener que cuidar y todos y todas vamos a necesitar ser cuidados. Hirugarrena. Herri poterea eta gobernantzaren eredu berria eraikitzeko greba egingo dut. Laugarrena. Yo voy a parar porque quiero que mis hijos y mis hijas tengan un sistema de cuidados público y de calidad. Bosgarrena. Pentsiodunok, 30ean parte hartuko dugu greban, zen eta greba hontan aldarrikatuko da ere, gutxieneko pentsioa 1.400 eurotara betetzea. Zaintzaren aldeko borroka ez da soilik emakumeon kontua. Izan ere guztiok zaintzeko zein behar dugunean zainduak izateko eskubidea dugu edo hala izan beharko genuke. Horregatik datorren azaroaren 30ean, zaintza eskubide kolektiboaren aldeko greba feminista orokorrean denak gaude deituta. Beraz, badakizue, kalean ikusiko dugu elkar. Txapetu.